eta nire aitakin. Lorez beteta. Biziko zetzaian, kostaldean, hori seguro. Izan dala bakarri planta bat. Eskiara bapez. Pues, baserri baten, nire familiekin da, amamakin da, denak. Igual pantalla hundiren bat, edo la pelikulak ikusteko eta be. Zaldiekin. Garaje handiagoa edukiko nuke, nire gauzak egiteko, gauzak gordetzeko, bizikletak eta horrelako gauzak. Eta zokale handia, porque aita asko gustatzen zaio zokaltzie. 3 gauza. Jo, ezaki, mobila. Telebista hartuko nuke. Arropan bat egola salbatuko no. Eta ohea. Nire semia lehengo. Ordenagailua. Musika tresna hartzen esaiako nitzeke, ez dakit pianukin nola moldako nitzeken. Mobila edo ordenadoria edo lako zehose gero lan aitzeko be agian ezinbestekoak diaz, beraz horrek behartuko nitxo. Ama eta nahi, nire argazkiek. Familiek, animaliek. Loiteko panpin batekin. Mostro bezalako bat. Nire arraie. Familia. Eta botikin bat, janaria eta nire txakurra. Egile. Eta entzutia jadixak ezatitu gauzak ere, oso boletia. Nik uste importantena hemen familia dala, familia edo gure txatortzean eosein zenide lagun edo lakuak. Nik ere telebista baino seguro mango nituzke. Nik uste gertatzala guri umetako inozentzia horrek aldeitigu eta benetako oinarri horrekin jaztu itegea. Behaiek libregoa die, gu baino. Ordune hori ere nabaritzen da.